Tubalek gora egin zuen eta politikan ere eman zituen urratsak. San Pedro kofradiako arduradun izendatu zuten. Lagunak egin zituen Bilbon, orduan ezagutu zuen Etxebarria lantegiko burua. Urterik zoriontsuenak izan ziren nahiek Maritzurentzat. Etxean ezen falta ezer. Tubalen azken urteak baina, gogorrak izan ziren. Hitzez egindako tratua ez zuen bete hotzagabiak eta ontzeirik gabe geratu zen Tubal. Dozenaka bidaia egin zituen Burgosko epaitegira arrazoia eman ziezaioten. Alferrik. Marinel egin behar izan zuen lan azken urteetan. Ahoko infekzio batek jota, hila ekarri zuten itsasotik. Ondo gogoan du Maritzuk bere aita ikusi zueneko azkeneko aldia. Urrutitik egin zion kasu neskatoari. Eskuekin egin zion keinu aitak. Eskuak bata bestearen gainean jarri eta lastan eginez. Maritzuk niri neuri egin zidan keinu bera, bi eskuak lastanduz. Maite esan nahi du horrek, argitu zidan izebak duela 80 urteko hizkerarekin. Nik ez nuen ezagutzen eskuekin egin zuen keinu hura, aspaldi galdutako keinua izan behar zen. Amona Anari buruz ez zidan gauza handirik esan. Langilea zela eta horrek hil zuela, nekearen nekez gaizotu zitzaiola gorputza. Bilbon geratu behar zan, herrira itzuli gabe, baina Liborio izeneko marinel batekin maitemindu zen eta herrira eskondu zen, ama eta nebarrebak Bilbon utzita.